Lukianon, Zuiako haranean eta Gorbeia inguruetan armoki bisitatu dugu. Eskualdean haragitarako behi haziendak dira gehienak, baina armoki esne ustiategia da. Haran osoan, 2 esne ustiategi baino ez daude. Etxalde berria da, urtebete pasatxo du, eta bere altueragatik eta erosotasunengatik nabarmentzen da, hori oso ona baita abeltzainentzat eta abereen ongizaterako. Armoki Lukianoko erdigunean egon zen, eta orain 500 metro mugitu dira. Jabik eta Robertok endikaren eta gaizkaren osabak eta aitak kudeatzen zuten armoki, baina gaur egun lauren artean egiten dute. Bi anaiak nekazaritza ingeniariak dira eta instalazio moderno hauetan hartu dute lekukoa. Hemen 4 pertsonak egiten dugu lan, gure aita eta osabaren errelebo hartu dugu, eta haiekin batera gaude hemen. Haiek hasi ziren duela 35 urte behiekin gure aitonaren atzetik, eta gaur egun egin ditugu instalazio berriak behar genituelako, eta 220 behi jesten ditugu 4 robotekin. Egindako lanak etorkizuna duela ikustea hunkigarria da Javi eta Robertorentzat, belaunaldien arteko erreleboari esker. Nos hemos dedicado toda la vida a esto. Bizitza osoa aritu gara abeltzaintzan eta negozioari buruz asko ikasi dugu. Instalazio moderno hauek eta lan egiteko modu hauek ikusteak bere biziko poza ematen digu. Negozioa itxi eta dena utzi beharrean, evoluzionatzen jarraitzea eta erosoago lan egitea erabaki dugu. Poz handia da. Are gehiago familia negozioa izan da. Siendo la familia. Duela aste gutxi, FAO erakundeak biltzar bat antolatu zuen Dubain. Nekazari gazteei zuzenduta, endikak Arabako lehen sektorea ordezkatu zuen. Foro Rural Mundiala dela medio, ari ziren bilatzen pertsona bat ara joateko Arabako adibide bat ara eramateko, eta FAOren ekitaldi batean zirela ganaduzale gazteak han egon nintzen gure esplotazioa aurkezten, eta nola egin dugun apostua produkzioaren efizientziaren alde aldaketa klimatikoaren aurka egiteko. Gaur ezagutuko dugun abeltzaintza ustiategian 4 jeste robotak nabarmentzen dira, 220 behirentzat dira. Behiak egunean 3 bat aldiz sartzen dira jestegelara. Esne guztia Kaiku kooperatibari saltzen diote eta egunero etortzen dira esnea eramatera. Duela 20 urte aitzindariak izan ziren lehen robota instalatzen. Jesteko robotak laguntza handikoak dira abeltzainentzat eta abereen ongizatea ere bultzatzen dute. Abantaila da ganaduzalarentzako denbora, inbertitzen den denbora lanean ezberdina delako. Ez da egoten behiak jaizten, gehiago egoten da ordenagailuaren pendiente eta ematen dituen alertak eta kontrolatzeko, baina gero bai gerta daiteke gauean makinak deitzea eta etorri behar zara konpontzera separatzen zaio. Eta gero abantaila handia da behiendako. Ez dituzu birritan eramaten edo 3 leku konkretu batera jezteko, behiek beren ritmo hartu dute ikuiluan eta lasaiago daude, ez dira errapeak eta hainbeste kargatzen, eta berez orduan behiek urte gehiago irauten dituzte, eta abantaila handia da hientzako. Ordenagailuak abelburu guztien datuak ematen ditu etxaldeko abeltzainen begiak izateraino. Horrek eguneroko lan gogorra eta sakrifikatua leuntzen du. Makinak haunitz datu ematen dizkigu, produkzioak, zenbat denbora daraman inseminatua edo erditu zenetik, zenbat pentsu janduen egun horretan, baina gero berez ordenagailuak askoz datu gehiago, telefonoak datu gehiago ematen dizkigu, behia susan dagoen edo ez, pausuak, behiak ematen dituen pausuak neurritzen dituelako,
gero behiak rumia jeitxe edo egin bada egun horretan behiak problemaren bat baldin bauka adi egoteko. Azkenean makina hau eta esnearen kalidadearen neurritze dugu, makina hau azkenean dira gure begiak ikuiluan. Berez egon bar da, zure begia eta makina bezala, baina azkenean gure begia makina da. Instalazio eredu oso irekia da, behiak kanpoan daude ia, eta gainera oso sistema erosoa da lan egiteko. Ikuilu hau pentsatzen ari ginenean, pentsatzen genuen gauza bakarra zen behiak ondo egotea. Eta kalean egotearen antzekoa izatea. Horretarako oso altu egin genuen, airea oso erraz sartzeko eta ateratzeko, eta bero asko egiten duenean udan, haiek ez gaizki pasatzeko. Gestea ez gain, automatizatuta ere daukagu pasillo hauek garbitzea arrobaderekin, eta gero janaria haientzat botatzea, lehen bidean ikusi dugun makinak egiten duela 2 orduro. Abereek ez dute egitura zurronik janlekuetara iristeko. Joera hori boladan dago gaur egun. Plastikozko bereizgailuei esker, animaliak ez dira zauritzen eta mugitzeko askatasun handiagoa dute. Alternatiba aukeratu genuenean, behien ongizatean pentsatzen ari ginen, eta pentsatzen genuena zen, ez genuela nahi, haien artean golpeak ematea, eta golpeak ematean, amarre hauekin golpeak ematea. Armokin areazko etzalekuak ere aukeratu dituzte. Lan batzuk zailtzen baditu ere, ekai geldoa da eta beraz, errapeko mina ekiditen du. Are aukeratu genuen ohe material gisa, ze ohean ezin dira bakteriak hasi eta horrek esan nahi du ez dugula errapetan mamitirik edukiko. Ukuluko teilatuan eguzki plakak jarri dituzte, energia gastuaren faktura nabarmen murrizten dut eta. Eguzki plaka hauek jartzea erabaki genuen, azken finean hemen pila bat energia gastatzen dugu egunero eta faktura txikiagoa izateko jartzea aukeratu genuen. Eta beste alde batetik jarri genituen aldaketa klimatikoan pentsatzen eta zerbait egin behar genuela gure aldetik hori txikiagotzeko. Genetikan izandako aurrerapenei esker, esne ekoizpena eta abereen bizi iraupena handitu egin dituzte. Beste gako bat elikadura da jakina. Belarra, artoa, zalke eta alpapa pixka bat lantzen dituzte armokin. Horrek murriztu egiten du abereek jaten duten pentsuaren kantitatea. Gu pentsatzen duguna da, geroz eta animali nagusiagoak izan behar ditugula, gero eta animali indartsuak eta gaixotasunei aurre egiteko gai diren animaliak lortu behar ditugula. Eta hori hasia aukeratzen lortzen dugu, edo lortzen saiatzen gara. Belaunaldien arteko erreleboan parte hartzeaz gain, armoki ustiategiak instalazioak hobetu egin ditu. Horri esker, ustiategiak etekintsuagoak dira, abereen ongizatea hobetu dute eta jakina, abeltzainak eurak hobeto bizi dira. Urtero bezala eta uztaberri egunarekin bat, Eusko Jaurlaritzak hainbat datu argitaratu ditu Arabako Errioxako ardoen esportazioei buruz. 2023an, 20 milioi litro esportatu ziren, 156 milioi euroko balioarekin guztira. Nazioarteko merkatuaren egoera korapilatsuaren ondorioz, Arabako esportazioak 5,4 jaitsi dira. Hala ere, prezioa batez beste, litroko 7,27 euro igo denez, jaitsiera horren eragina arindu ahal izan da. Estatu Batuak eta Britainia Handia dira oraindik ere gure ardoen inportatzaile nagusiak.
Eusko Jaurlaritzak 12 milioi euro bideratzen ditu mahastizaintza eta ardogintza sektorea diruz laguntzeko eta produktuak sustatzen dituzten ildoak bultzatzeko. Ribabillosan, Herriberagoitiko kontzejuan, Javier eta Goio Torrean haiek tokiko elikagaiak eraldatzeko eta elaboratzeko enpresa bat jarri zuten martxan duela urtebete pasatxo. Inguruetan gero eta intxaurrondo gehiago landatu ondoren eta neiker buru duen esperimentazioan lortzen ari diren emaitza onak ikusita, Alka sozietateak intxaurrekoizpena indartzeari ekin dio aurreko batean jakinarazi genizuen bezala. Inguruotan ekoizten ez diren produktuekin aproba egin nahi genuen. Ea zeintzuk diren? Adibidez, intxaurrak. Intxaurrondoak landatzen ari gara. Eta bien bitartean, instalazioak prest ditugu beste gauza batzuk egiteko. Adibidez, olioa, irinak. Gero ikusiko dugun bezala, beste aukera batzuk izateko. Produktua bildu, biltegira edo kooperatibara ekarri eta kontua zahaztu. Arantzago joan nahi dugu. Azken kontsumitzailearen gana iritsi nahi dugu. Goio eta Javier hirugarren belaunaldiko nekazariak dira eta 200 hektarea lantzen dituzte. Ekiloreak, garia, garagarra, ilarrak eta orain intxaurrondoak ere bai. 200 hektaria ditugu. Zerealak, ekiloreak, ilarrak, erremolatxak. Hemen beti ekoitzi dugu modu berean. Dena eramanez biltegi batera edo bitartekari batera. Produktuak merkatura bidean jarditzaten. Azukre lantegira edo kooperatibara adibidez. Baina oraingoan guk geuk saldu nahi dugu produktua. Gure enpresa lotuta dago landa eremuari, inguruko nekazariei, eta Arabako produktuak sustatzen ditugu. Ribabillosan 2 nabe dituzte, eta lehenengoan Alkako elementu giltzarrietako bat topatu dugu. Lehortzeko makina. Produktu askorekin erabil daiteke, baita intxaurrekin ere. Alkan inguruko nekazarien intxaurrak jaso eta fase baten ondoren lehortzeko makinara ekartzen dituzte. Biomasa galdara elikatzeko intxaur oskolak erabiltzen dira. Intxaurrak landatik iristen direnean, makina batetik pasatzen dira ostoak eta adaskak kentzeko. Gero garbitu egiten dira. Eta bustita ateratzeaz gain, nahiko eze iristen direnez, funtsezkoa zaigun makina honetara ekartzen ditugu. Lehortzeko makina da. Makina honetan intxaurren ezetasuna jaisten dugu. Gainera balio anitzekoa da, intxaurrekin ez ezik, beste produktu batzuekin ere erabil dezakegulako. Biomasa zelikatzen da. Eta biomasa hori geure intxaurretatik lortzen dugu. Intxaurrak raskatu ondoren, oskola txikitu eta hemen erretzen dugu, beroa sortzeko. Oskol gutxi izan ezkero, intxaurren hezurrak aprobetxatzen ditugu. Errota txiki bat erabiltzen dute lekale irinak eta batez ere txitxirio irinak egiteko. Ez dute zerealik erabiltzen gluten arrastorik egon ez dadin. Alboko nabean, kalibragailua nola dabilen azaldu digu Javierrek. Hemen, intxaurrak tamainaren arabera sailkatu eta ontziratu egiten dituzte saltzeko. Makina honek tamainaren arabera kalibratzen ditu. Ea zergatik egiten den hori? Lehenik eta behin, jendeak jakin nahi duelako tamainaren araberako prezioa zein den. Intxaur handiak garestiagoak dira, jakina. Bonbo moduko bat da, tamaina desberdinetako zuloak dituena. Hemendik ateratzen dira kalibratutako intxaurrak. Eta zakuetan sartzen ditugu. Javierrek eta Goiok intxaur kraskagailua prestatu dute Oskarren laguntza.
Intxaurrak kraskatzeaz gain, akats edo zikinkeriaren bat duten intxaurrak baztertu eta tamainaren arabera hautatzen dira oskolik gabe poltsetan saltzeko eta jakina olioa egiteko. Pues ahora lo que estamos haciendo... Orain intxaurrak kraskatzen ari gara. Lehor daude. Kalibratu egin ditugu eta orain kraskatzen ari gara. Egoera honean ez dauden oskolak bereizi egiten ditugu. Zikinak, akastunak, hoiek olioa egin aurretik baztertu egiten ditugu. Tamainaren arabera ere kalibratzen ditugu. Bezero batzuek intxaur erdi osoa nahi dutelako adibidez, dekoratzeko. Edo intxaur txikiak nahi dituzte beste batzuek entxaladara botatzeko. Lo que hacemos es una pequeña división. Hauxe da Alkamarkako intxaur produktuen sorta. Tenemos en bolsas envasadas. Intxaur batzuk poltsa termozigilatuetan ontziratuta daude. Isteko eta erraz irekitzeko klipa dute. 95 gramoko terrina txikiak oso aproposak dira intxaurrak mokadu gisa jateko. Eta azkar saltzen dira. Con las pequeñas que hemos visto. Akatzen bat duten edo hain politak ez diren intxaur txikiak, intxaur olioa egiteko prentsatzen ditugu. Gure produktu izarra da. Olio hau gordinik kontsumitzen da. En crudo. Batez ere pastan eta entxaladan. Pastari zapore berezia emateko zurrustatxo bat bota daiteke. Kosmetikan ere erabilia da. Babes handiko produktua da. Aurpegirako, eskuetarako. Las manos, la cara. Gaur ekilore olioa egiten ari dira, baina prozesua oso antzekoa da. Tobera pipaz beteta dago. Alde batean olioa erortzen da, eta bestean hondakinak, peletak edo abere pentsuak egiteko erabiliak. Pentsua Miba kooperatibari saltzen diote. Vemos ahí cómo por esos... Ikus dezakegunez, olioa zulotxoetatik ateratzen da etengabe. Prentsak gainditu ez duena berriz, atzetik ateratzen da. Opil moduko horren barruan, pipita azalen parte bat dago. Prentsatzen ez den partea, hain zuzen. Pipita azalen parte honek olioa du oraindik. Abere jaten emateko erabiltzen dugu. Beste pentsu batzuekin nahasten da. Lehenik eta behin zenbat koipe duen aztertu behar da. Guk Miba kooperatibara eramaten dugu pentsua egin dezaten. Behiak edo beste abere batzuk elikatzeko erabiltzen da, unean uneko eskariaren arabera. Según la demanda que tengan en ese momento. Botilaratu aurretik, olioa bidoi batzuetan gordetzen da, aste batzuk emango ditu bertan, dekantazioari esker, erabat garbi egon arte. Ikusten duzuenez, kolore distiratsua du. Ekilore olio finduaren kolorea baino politagoa da. Ekilore olio findua behin bakarrik prentsatzen da. Marruskaduraz. Ez zaio beste tratamendurik ematen. Hotzeko presioaren bidez lortutako olioarekin konparatuta hori da aldea. Baina olio finduan disolbatzaileak gehitzen dira, ikusi dugun opil moduko horretan koiperik gera ez dadin. Ura ere gehitzen zaio, eta beste prozesu batzuk egiten dira hortik ahalik eta mamirik egin ateratzeko. Ekilore olio arruntak eta hotzean prentsatutakoak ez dute zerikusirik. Gainera, pipita usain eta zapore handia du. Sukaldera sartzen zarenean, ez dago frijitu usainik, pipita usaina baizik. Porque eso lo que huele es a pipa. Hau da Alkaren eskaintza, herriko nekazari ekintzaileek merkatuan jarritako produktu sorta. Gainera, irteera interesgarria ere bada beste labore batzuk ekoizten dituzten inguruko nekazarientzat, kalitate oneko eta hurbileko produktuak baitira denak.
Abaltzizketan, Txindokiren magal beti ikusgarrian, Zubeldierdi bisitatu dugu. Baserria ez ezik, etxaldea ere bada eta egoitz eta adur gorostiri anaiek gobernatzen dute. 175 abelburu dituzte eta 3 belaunalditan ibili dira Piriniar arraza autoktonoarekin lan egiten. Guri iritsi zaigun informazioa izan da, gure atxon amonek eta esnetako behiek eta bazituztela bere garaien, eta gero gure atxek eta hartu zuenen, Pireneikokin hasi ziren, guri hala iritsi zaigu, Pireneiko arraza iritsi zaigu, eta guk honekin segitzea erabaki genuen. Maiatzaren lehenean zabaltzen dira mendiko larreak neguan birsortu ondoren. Abeltzainek eta aziendek irrikatzen duten unea da, uda Txintokiko larreetan igarotzeko. Azkenen gutzako hemen daudenen bere lana emateue, eta goien daudenen beste lan batzuk edukitzeko, belarran lanak indarra, eta orduan, beak oso guztua juteie, ez da esan beharrik duten garaiek gora juteko danik, maiatzan batan ingurun danak iozeiteu gora, eta gero umek tripan kumplitzen dihoazten eren, pixkanaka, taldeka geisten jutea. Espegea abuztun erdei bukaeratiken, eta azkeneko getorriko ie, azaron aurreneako ja denak bera. Zubeldierdin, aziendak ugaltzeko euren eme propioak dituzte. Horretarako, aberekinen intseminazioa eta aldatu ohi dituzten bizezen erabiltzen dituzte. Adurrek eta egoitzek haragia ekoizten dute euskal okelarako eta eurek gizentzen dituzte abereak. Arakai urkaikoko bazkideak dira ganadua merkaturatzea bermatzen baitie. Lana behar bezala egiten dela egiaztatzeko, Euskolabelak kontrolak egiten ditu kalitatea ziurtatzeko. Arakaiko kooperatibako bazkidea eta gure ganadu guztie zestoako urkaiko hiltegin hiltzeie. Guk aztu dugun ganadue da hemen jaiotakoa, ez dugu kanpotik erosten, bertan aztea eta bertan gizentze dugu. Bertan emateioen janarikin, Euskolabeleko kondizio, bete ikei ez da. Gero kooperatiba bide saltzeikeu, gutzako komodidadea hundi edaz, azkenen estazionalidade bat baukeu, udazken aldekoa, eta hor, kantidade isentea etortzeienen, guk ez daukeu zuzenen saltzeko kapazidadeik, eta gaina, arlo ire gustatu inberda ez, zuzenen saltzeoi, eta guri gu nahi dugu enfokatu azten, eta gure garai etortze zaienen, guk dei bat ikeieu peioi edo sergioi, eta behaiek arduratzei hortik aurrea, komertzializazioz. Haragiaren kalitatearen gakoetako bat ganaduaren elikadura da. Hemen ematen nahi artoa, sagar patxakin nahaztuta, sagar patxa dauke silo gainen, hemen dago artoa eta tarten ikusteie patxantzeak, baina hartokin da belarronakin saiatzea gorputze pixkat hartzen, eta gero pentsukin bukatuko jau. Eta berdin, behiek, behiek txekorrak dauzkeanak, edo ok bezala, edaden aurrea jundien behiek, pixkat gorputze hartu azte jau hartoa janda, eta gero bukaeran pentsu emango jau. Haragi honek Baskelabel arategietan amaitzen du. Muskizen halako bat bisitatu dugu. Fernandez Terrerosek 1908an zabaldu zituen ateak, eta etengabe ari dira evoluzionatzen eta berritzen. Behi ganadua hazten dute eta duela gutxi basatxerriak ekarri zituzten. Baskelabel arategiak elkartea sortu zenetik, elkarteko kide dira. Uste dut oraintxe bertan bagaudela 70 bat arategi kooperatiba barruan, ze kooperatiba moduan sortu ginen.
Eta bueno, gure helburua bada pizka bat bezeroak gure denetan sartzen direnean, hemen barruan aurkitzea kalitatezko produktuak, ez? Labeleko selloa edo selloa daukaten produktu iaia gehienak edo guztiak, haragia noski, eta gero beste produktu asko kalitate gorenekoak. Euskal Okelaren alde eta Eusko Labeleko familia gero eta zabalagoaren alde egiten dute. Hemen ikusi alduzue behi haragia, txuletak, fileteak, eta gero bebaitxe txalarenak. Basatxerri haragia ere saltzen dugu, produktorea gara gainera. Hemen daukazue azpizuna edo solomilloa, solomo freskoa, giharra, txuletak, sekretoa, karrillerak, kostilla, eta gero haragiaz gain saltzen ditugu hemen labelaren barruan dauden beste produktu asko. Hemen daukazue arrautzak, Ibarrako piparrak, beti begiratu behar dugu hemen kada identifikatzen gaituena. Euskadin nazitako abereen haragia erosi dugula ziurtatzen du Euskal Okela zigiluak. Trazabilitatea bermatuta dago hasieratik salmenta punturaino. Hemen saltzen ditugun edo labelizatzen ditugun produktua haragiari buruz hitz egiten, haragia eta beste produktu gehienak, beste produktu guztiak. Kalitate goreneko produktuak dira, hemen ekoizten ditugun produktuak, trazabilitatea iaia perfektua da. Gu adibidez, hemen ja dendan saltzen ditugun produktuak badauzkate krotala edo krotal identifikatiboa, hemen etortzen da animaliaren edatu guztiak, adina, hilketa data, pisua, arraza, eta hemen ikusten dugun krotala bada animalia belarrian eramaten duen zenbakia jaiotzen denetik, bada gure DNIa bezala. Eusko Jaurlaritzak abian jarri berri duen kanpainan, hilabete bakoitzeko azken astean, kontsumitzaileek 10 euro baino ez dituzte ordaintzen 15 euroko erosketa bakoitzeko. Kanpaina ekainera arte egongo da indarrean. Hemen egiten duguna da 15 euroko tiket bakoitzeko 5 euroko deskontu egiten dugu, proportzio horretan, hemendik ekainera arte eta hilabete bakoitzeko azken astean. Nik uste dute oso eskaintza ona dela eta uste dugu hemendik aurre ere hurrengo hilabetetan ere azeptazio ere oso ona izango dela. Promozio honekin denak ateratzen dira irabazle. Abeltzainak, Baske Label harategiak elkarteko bazkideak eta onena bilatzen duten kontsumitzaileak. Beraz, orain merkeago eros ditzakegu Euskal Okelako produktuak. Haragi bikainak, gure baserrietan ekoitziak berme guztiekin.